Neskaldeko guztieta noin deskantzatzen epiotzen, o... Noski, berotun beharra dago, dena, gorputz guztia. Dira, antzune, nik ez dakitena... Loitzune. Loitzune, bai bakatu. Ez dakitena gai izango naizen. Gai izango dena izen, ez dakit, 10 metro. Bai, bai, zure. 10 metro, baina getju, ez dakit, gai izango naizen iteko. Bueno, eta argunatuta no, igual estatuz ba. Lasai, nola estetutzu ba, 10 metro baino gehiago ingo. Zakite... Korrikan, lasai egon, korrika ateatzeianak, korrika egunian. Bai. De todo da, hor denetatikan ateatzea, korrika aitea. Egin jada, niko ide ikusi eta arrazo jada. Zu lasai, lasai, hortxe daude, korrika aitea, sekula ateaztianak. Horiek ez sekula, horiek ez dute bere bizitzan korrika egin, ez herriko krosian, ez dute sekula maratoi baten parte hartu. Balda horako jendia. Bada ho, eta ez dutu lertzen. Horiek, dena ketxua jantzea, hor egun balena odekalotelonea junta ketxua jantzea, eta ala, venga, korrika itea. Horiek, sekula, ez dute sekula korrika ikusirein, inor. Osa, entzierroak ikuste dituzte, baina oiz, Bueno, Bueno, ba, bestalde ere badaude ere, hola, runner profesional horiek, Boa, oik, ketxua esternua, Oik, jantzita eta korrika, boa, maratoiak ito dituztela, bueno, Ameriketan, Afrikan, Asian, Boa, hola, munduai buelta eman korrika. Ta bapatian, honi adatoz, agobiatuta, zer ritmoa, eta, holako jendeare bado, hola, ez dutela, hola, hartu behar dan modun hartzen, hola, festa eta aldarrik apena eta, ez, hor, instalazio oso lozio. Baina korrika eite da, korrika egunean, orduan, zela ezo esatea. Gehor daude, bai, Limako dunak, hola, okartuta jute jana gerrila eutxita, ez dakizula sufritzen nahi dian, oirribarrez nahi dian, Bueno, gero, bueno, badaude ere, guain, Limakoak inoiz, trampatiak. Badira batzu, baina, aztebela, asieran, aztebela, bie badator, eta tipitapa, bapatean deskuiduan, zartzei hola bide txur batetik, herria zergatu eta berriro gehitu itein jaola bapatean, oi, gero berriro atea, gero zartu buka eranda, Oi, dena indet, herri guztiak. Dena indet. Trampatiak. Trampatioi. Zuk, arki, zautzaitu zuenek, Zati, izango. Bueno, lo justo. Bueno, eta gero ere badia, banderit. Bandera dunago, bandero lako. Bai, bai. Alarrik apen guztik guztiak. Bai, bezu errebindikatuko guztiko kania jantzi eta ala. Aur, korrika ateatzea. Aztea, feministako, bandero hola kolore, urtzadarrarena, LGTBI, denak esan aldi jo. LGTBI, bai, denak. Erraustegiaren aurkako bandera, bai, hor. Presonaleko bandero, onda, gero, zure herriko arraunta aldeko bandero hola, antxe hor, ez dakit, ikastetxian, Itokina daudela, bandero, bai. Dena. Zer da, euskera, zertako behar du euskera, zehar lerro bat da. Bai, mira, etorriko balia ere, ultra eskuindarrak, behaien mezu erreibindikatiboekin. Hombre, euskeraz? Baina euskeraz? Oida? Ah, euskeraz! Euskera, da hemen! Aurrea! Adibidez, etorriko balia autobusa nola, azteoirrez. Entzun... Zazkazkuzu, zu, mundu, azte horir, zu, entzun zaiteztela... Mundura, Bueno, nola da, Fermin? Ai, nola da, Fermin? Gure ritmora! Bueno, igual, obe ez etorri, ez dakik guztuntzen, joan zaitzen. Obe, oiek ez, nahizte euskeraz? Euskeraz da ere, baina den da igual ere ez tegoa nartuko, bai, o, bueno, ez dakitago antolatzaileak esan, gu, beroketan. Ai, beroketan, venga, Ramoni, beka, bai, venga, exorazioa, eta, venga, Ramoni, ha, nola, Fermin, nola! Gure ritmora! Bai, korrika! Korrika!